Niretzako ikastaro hau izan da oso aberasgarria. Azken finean, suposatu du niretzako etenaldi bat egitea, nire egunerokotasunean, eta lehen urteko irailetik aurtengo apirila arte ostiralero nire lanak utzi eta honea etorri Eskoriatzara eta kooperatibako gai ezberdinetan murgiltzea, izan da oso aberasgarria esan duten bezala. 5 modulotan egon da guztia laburbilduta, eta etorri diren islari guztiak modulo guztietan maila altuko jendea, esperientzia askodun jendea, eta horrek gertutasun handia emon dozku gure realitatea eta Mondragonen arteko realitatea neurri handi baten gerturatzera. Egon geha kooperatiba ezberdinetako kide asko, gure kasuan 25 kide ginen, kooperatiba oso ezberdinetatik, eta ikastaroan bertan edukia jasotzeaz gain, debatetarako espazio asko ereki dira. Ikastaroan zehar, apunteak hartu biharrian, ideiak hartzen egon gara, barikuro arnasa hartu ahal izan dugu, eta nolabait brainstorming interno bat aukin izan dugu, eta niri asko ukitu ninduna izan zen eraldaketa sozialaren zatia, ez? Ikusten duzu benetan gu kooperatibak zertako jaio ginen, zer egin daukagun, eta ikustia benetan zertako gauden eta egiten diela gauzak, ez? Eta nola egiten dien. Nik indete lana nire kide batekin, nirekin, eta gukin dugu hezkuntza kooperatiboan inguruan. Guk ikusten genuna da hutsune bat zegoela pertsona bat laboralkutxan sartu eta bazkide egiten duten arte. Tarte hortan ez zegoela gauza gehiegit. Orrun indegu azterketa bat zein den gaur egungo egoera eta non eta nola txertatuko genituzken hezkuntza kooperatibo horiek, eta hori izan da pixka bat gure proiektua. Gube hezkuntza kooperatiboan jarri dugu fokoa gure proiektua, batez ere harrera planean. Eta azkena gure helburua zein da, pertsonen integrazioa kooperatibara era progresibo eta kontziente baten izatea. Da hortarako, zer egin genezake gu kooperatiba bezala hori lortu ahal izateko. Beraz, hortan jarri dugu fokoa gu ere.